Arratsaldeon Baionako Bonat museotik 14 urtez lanak egin ondotik bihar estrenaldia. Azilaren 25 dugu gaur emaztean ganako bortizkeriaren kontrako eguna, karrikan bizi diren emazteak pairatzen duten bortizkeria aipatuko dugu berehala. Baina lehenik hasteko politika. La maire de Vénissieux, son vice-président et vice-présidente. Batera plataforma berriz lanean hemen bezala Baionan, gogoetak geroari buruz, partaideen artean sentsibilitate guziak moturrak salbu, gaur egungo hirigune elkargoa gainditu nahi dute lujalde elkargo berezia sortzeko. Podere berezi batzuekin, hainbat tokitan Frantzian egiten den bezala, gu badugu lujalde bat badakina, bere gain hartzen arazoak, bere antolaketak kudeatzen, eta urrats bat aintzina eman nahi dugu, kompetentzialdetik, ahalmen aldetik, lujalde kolektibitate bat sortuz, gaur egun egiten bezala. Biltzar nagusian elgarrekin hori errangin duen, geroztik haitu gira lantzen, nola sortu lujalde kolektibitate hori, ze kompetentzialekin, nola hainbat galdera landu ditugu. Importantea da, uste dut niretzat, jendearen biztanean beharrei erantzuteko, eta ikusten dugu gehiozta gehiago, sistema zentralizatua da marxan, estatu hor ez da baida bada, estatu frantzesan gaur egun eztabaida bat da ere eta dezentralizatu behar da gehiozta gehiago. Gaur egunko elkargoak 21 kompetentzia junazten dutu, herriek eman teitze 21 kompetentzia, bena ikusten dugu, hainbeste urte buian, 2017an sortuik behita, ikusten dugu badela eskaza eta gizarte zibilak nahi diala Julianezko pote eta deliberatzeko ahal habo. Normal da, hoi da demokrazia. Bada interes handi bat lujaldearen zat, bada interes handi bat biztanleen zat, lujalde kolektibitate batek podere gehiago badu, ahalmen gehiago badu, eta beraz lekuko gaiak, adibidez euskara, gure laborantza modua, gure etxe bizitza problematika bereziak, hobeki kudeatzen ditugu ahalmenak ukanez hemen, eta herritaren zat ere, bada bozka zuzena bat, beraz zuzenki bozkatzen alko da gure ordezkarien zat, kanpaina berezi batean, aipatuz, lujalde proiektu bat elgarrekin eta jakiteko segin nahi dugun ondoko urteetan. Batera plataformak lujalde elkargo bereziaren aldarrikapena ozenki entzunaraziko du martxoaren 15 eta 22an Ipar Euskal Herrian eginen diren herrietako hauteskundeetan, herriko etxeak eta hirigune elkargoa bera berritzeko. Gaur egun 330.000 pertsona etxegabe daude Frantzian, horietariko 120.000 emazteak dira. Egunero bataz bestean 3.000 emakumek karrikan lo egiten dute. Itzalean egunerokotasunean arazo askori aurre egiten diete, halarola indarkeria matxistari. Horietariko bat da Hendaiako karriketan bizi den emazte hau. Karrikako hotza ezagutu baino lehen jada bere bikote ohiaren gandik tratu txarrak jasaitea zer den bazekien. Baina bere etxea galdu zuenean eta karrikan bizitzen hasi zenean ere genero indarkeriari aurre egin behar izan diola aitortu du. Coup de fourchette dans la cuisse. Sardeska bat sartu zidaten izterrean eta t-shirt batekin deskarga elektriko bat eman zidaten lepoan. Normalean karrikan bizi den emazte bat bere txokoan gelditzen da. Aldiz, karrikan bizi den gizon bat bortitzagoa da. Etxegabe gizonen indarkeria hurbiletik ezagutzeaz gain, bizirauteko Hendaiako karriketan dirua eskatzean, beste gizonen proposamenak entzutea ere ohikoa dela dio. Diru iturririk ez dudanez, dirua karrikan eskatzen dudanean, xede txarra duten pertsonek eta gizonek ere nahi duten guztia proposatzen dizute diruaren truke. Behartuta zaude jasatea. Indarkeria horri aurre egiteko emazte asko alkola eta drogan erortzen direla errandu. Bere kasua izan da ere. Niri ere gertatu zait, alkola, droga, bortizkeria, hori ere niri gertatu zait. Duela gutxi sudurra utxia izan dut. Laguntzen dizu ez pentsatzen gertatu daitekenari.
Orain nire txokoan gelditzen naiz eta saiatzen naiz laguntza behar duten pertsonak laguntzen. Ipar Euskal Herrian hainbat elkartek egunero lan egiten dute, emazte honek bezala errealitate gordin hori ezagutzen duten emazteak laguntzeko. Francine Lardoi Hendaiako txoko elkarteko laguntzailea da duela 13 urte. Moi, je trouve qu'il y a de plus en plus de jeunes, tout sexe confondu, et de plus en plus de femmes. Azaldu duenez, geroz eta emazte gazte gehiago ikusten ditu karrikan bizitzen. Ez ditu emazte horien historiak ezagutzen, baina askotan indarkeriaren biktimak direla ikusten du. Ikusten baitu elkartera iristen direla kolpeekin eta ez dute hitz egin nahi. Mais bon, souvent, je vois bien que qu'elles sont maltraitées, quoi. Qu'elles arrivent avec des pets ou qu'elles veulent pas parler, qu'elles sont enfermées. Azaroaren 25 honetan iragaiten den emakumeen aurkako indarkeria ezabatzeko nazioarteko egunean, mezu bat bidali nahi izan diete karrigako biktimei. Beren buruan azkarrak izatea gomendatuko nieke eta gizonak baino indartsuagoa izatea, nor garen argi utzi behar diegu. Francinek dioenez beti esaten die ez dutela indarkeria jasan behar. Je me rappelle d'une jeune femme envers qui je suis intervenue parce qu'elle était avec un... Oroitzen naiz kasu batetaz emazte bat unkituak jasaiten zituen noiz nahi bere bikotaren gandik. Nik esaten nion hori intimitatean egin behar zutela eta emazte gisa bere burua errespetarazi behar zuela. Gizonek ez dituzte emazteak erabiltzen al objektu sexualak bezala. En tant que femme, vous devez vous faire respecter et les hommes n'ont pas à vous traiter comme des objets... sexual u autre. Baionako prokuradoreak genero indarkeriari loturiko 377 kasu landu ditu jaz, horietariko 2 hilketagatik. Orotara 116 pertsona kondenatuak izan dira genero indarkeriarengatik. Aterbeak kudeatzen duen Alba zerbitzua 2020an sortu zen indarkeria matxista jasaten duten emakumei laguntzeko. Eta bertan azaroaren 25aren kari, antzerki obra bat prestatzen dute urtero indarkeria pairatu duten emazteek antzezturik. Kulturaren bidez eta antzerkiaren bidez euren mina sendatzen laguntzeko bidean. Da beste terapia. Haiek legitimoak dira mintzatzeko lemari buruz. Eta hori biziki importantea da. Eta bai zaila da, zenta batzutan negarrez bukatzen dute, baina gero da indarra ematen da ala ere. 8 emazte indartxuk antzeztu dute aurten, indarkeria matxistaren eszena izeneko lana, Gerard Watkinsek idatzitako lanaren adaptazioa. Elkarrekin, emazteen aurkako indarkeria salatu dute ira honetan. Guretako edejada ere aldatzen da ere, gure lana egunero emaztearekin gira, laguntza emaitea, aste hori denborat desberdinak da ere eta harremanak desberdinak dira gure artean ere bai, politak dira, energia biziki positiboa da, bada ere, azkenean kantatzen dugu elgarrekin ere bai. Ozen eta indartsu aldarrikatzeko emazteen aurkako indarkeriarekin amaitzea ezinbestekoa dela. Ikusentzuleok emakumea ausarta hauekin gaurko agurra, bihar arte.